kulturala. Bueno, ongi etorriak Marruma Kulturalen podcast berri batetara. Urte bat daramagu kontzerturik egin gabe eta egia esan falta motatzen genuen bai artistekin kontaktua eta baita, publikoaren presentzia, lagunekin garabardo batzuk hartzea eta aurreko urritik uste dut, ezin izan ditugu horrelako akustikorik montatu, zeren elkartea ere bai itxita mantendu behar genuen. Beraz, ongi etorriak ere bai YouTubeen eta behiratzen daden guztientzako, eta, hemen ohikoa denez, musikaz hasiko dugu saioa, gure gonbidatua aurkeztu horretik, beraz, mesedez, txanobero bat eskatuko dizuet, gaur gurean, esan ezin. Genuen besterik nahi soilik zirrara triste hori argiak ez du erakusten iunetan den guztia hemen gure oasian Txaldeon. Abesti motxa zan, baina, ulergarria da jendeak ez ezagutzea, zen abesti berria da, ezta? Hau diskan ez dateatzen, eta, eskerrik asko. Gaurko gonbidatua Janire da, ongi etorria. Eskerrik asko, placer bat, sondo. Osondo. Bagenekien, zu saretan jarraitzen zenuera Marruma Kulturala, baina hemen ezinan egon. Ez. Eta ze iruditzen, ora txikiagoa, handiagoa, ze... Nikola imaginatzen, egizan. Janire, badago galdera bat, artista guzti egitea gustatzen zaidana, dala, igual Ordizi edo Goierri aldean ezagutzen zaituzte gehiago, baina Donostian igual ez hainbeste. Orduan aurkeztu zure burua, mesedez, nor da Janire? Janire da auzo txiki bateko altzagarrateko tipa bat, bere auzoaz maite menduta dauera bat. Eta esango nuke oso tipa reserbatu naizela igual hemendik kanpo, orokorren egunerokon, baina gero bai musika tarten daun bitarten kapaza naizela nire pena guzti kontatzeko esango nuke. Irekitzen zera musikarekin? Bai, ez dakit. Niretzako sozializatzeko beste modu bat suposatzen du musikak. Beti kosta izan zait asko harremanak eukitzea orokorren egunerokon. Eta musikak eman dit, sozializatzeko nolabait modu erosoago bat edo. Hitz gutxiko emakumea zehala entzu zaitut noiz bait. Nire ja kentzen hasi behar naizela. Baina, gero ere bai zure proiektua, zure musika proiektua esan ezin da. Nola sortu zen proiektu hau? Beti izaten dut oso modu naturalen sortu zala, eta guain pixkatola, denbora gutxi damakit, baina denbora bat damakitela kontun hartuta esango nuke beharragatik sortu zala beste gabe. Nolabait nire bizitzako etapa oso komplikatu baten konturatu nintzen musikan bidez, momentu txarroira zazten nintzela, isolatzen nintzela, eta hasieran gehien bat musika entzuten, eta kontzertuta juten, asko disfrutatzen nun, azten nintzen nolabait beste mobidataz, eta gero konturatu nintzen, etzala bakarrikan ja musika entzun eta kontzertuta jutea, baizik eta nik ere nahi nula hori. Eta, musika eskola juten nintzen, baina gitarra ikasten nun bakarrikan, eta abestu ez. Eta pixkat kasualidadea, egun baten ekitaldi batako norbaitek abestu inbartzen, egin horrek etzon nahi. Eta probatzen hasi nintzen, eta hortikan. Eta, gero ontzan, faktore garrantzitsu bat izan dela Uriol Flores. Hori, bat nagartu zela, eta zantzitela nik zukin zerbait nahi dut. Eta, hola xe sortu izan, pixkat oso modu naturalen espero gabe, eta oain arte.
Gero itzen gurialetaz, baina oso gaztea zera, 21 urte. Bai. Momentu txarroiek ez dakit zer ikusia duten pertsona guztiak gaztaroan 8 urtekin eta nola sentitzen geran gure gorputz berriarekin, kako txartean eta bar, ez dakit dan jendearen normala, ez dakit sentimendu horiek edo ubikatzen, ez? Gorputz berrian edo elkarte berrian. Ba, izakit, nik uste denok ez dalin modu euki, ia denok euki deula bizkat krisi existentzialen bat. Nik uste gehien nera bezaron pasatzen zaigula. Eta nire kasu nola segertatuzen batxiergon justu hasi nintzenen. Bizkat ez dakizula, oain arte indezuna ez dakizula, benetako izan dan, beste batzuk nahi izan dutelako izan dan. Eta egun nero azketan jakitzen zaigun bat, eta ez dakizu, izpi horren daunaz ez dakizu zein dan. Eta ez zure burue ezagutzen, ez zure buru hon hartzen, eta pixkatu hortik hasi izan movida guztie. Bai. Hala ere zorionak hain gazte iristeagatik ondorio ditara. Tira, lehenengo abestia esan dugu berria zala. Bai. Bigarren abestiari paseo emango jogu. Zer abestuko dugu? Ez berdin. Aurrera. Norbere mamuen islak handiegiak dira azken aldian nahi eta espero dutenaren artean ez ezaguna bihurtu arte. Espektatiben sokak ito gaitu baina behingoz orain indiferentziari gerra deklaratu ingera da txuri beltzari grisaz lapurtu dena gu ez gara izango zuek nahi duzuena ingera da txuri beltzari grisaz lapurtu dena gu ez gara izango zuek nahi duzuena zuek nahi duzuena mugarik gaueko begiradak mugarik gaueko begiradak oraindik badirela Bueno, nire, eta nola hasi zinen musikan?
Hori, musika eskolan hasi nintzen orgizin, eta 5 urtetan solfeo inun, hor tarten kantoko, derrigorrezkoa zalako egurte bat. Zenbat urtekin hasi zinen? 10 urtekin izango nuke. Eta gero, kurtsoko, solfeo egiten genuen bitarten, 3. urtetik aurrera aukera geneuken instrumentu bat ikasten hasteko, eta egia lehenengo urten biolontxeloa jotzen, biolontxeloa ikasten egon nintzela, ze gitarrako plazak bukatuta zeuden, eta bat aukeratu hartzen, eta biolontxeloa egotua, biolontxeloa aukeratu nun. Eta baina ez batzen ezertaz. Eta gero gitarra, urte desentia mazkit gitarrako klasek jasotzen, eta hasi ginen igual zartxego ginela ekitaldik prestatzen, gitarrako ikasle ezberdinek juntatu, bateri ikasle baita juntatu, eta hasieran nik beti gitarra jotzen nun bakarrik, baina gero urte baten komentatu etena inorrek ez hona abestu nahi, eta probatzen, eta ni hasi nintzen. Eta lehenengo gauzak, kurtso bukarako ekitaldi horietan. Eta gero ja, pixkat, nera bezaran sartu nintzen, hasi nintzen coverrak iten, etxen, nire laupaleten arten gelitzen zen. Eta, pixkanak hasi nintzen lagunei bidaltzen, esaten duten, zeratik anetxe animatzen ez dakitzer. Eta gero gehien bat Uriolek animatu nindun. Eta, gero denbora bat behar izan nula baiet esateko Urioliz. Txin, askar juntzeala. Nera bezaroan esan dezu, baina 14 urtekin hasi zinen solfeo eta ikasten, zenbat urtekin hasi zineten horrelako taldetxoa sortzen? 15 igual, 15 hortxe asko ginen. Bai. Eta biolontxeloakin ez dezu bandarik egin? Baina nuke jakingo ezer jotzen. Nola aukeratzen da, esatet, musika talde bat dago, eta nola aukeratzen zen bakoitzaren instrumentua? Ez, guia nik adibidez gitarran 2 urte banemazkin, eta beste bat igual 2 urte jagazigon bateri klasek jasotzen, eta hor ekitaldi bukeratako juntatu ite ginen, gitarra jotzen duten 2, abesten don bat, eta bateria bat. Eta horaxe. Eta Uriol Flores noiz, Uriol, uste esaten dela, barkatu. Uriol Flores noiz iritsi zan, Janiren bizitzara? Duela 3 urte esango nuke. Baina, hor klase horien baitan zen? Ekitaldien baitan, nola azkenen behak bateria erakusten zon, bateria irakaslea zen, horretiziko musika eskolan. Hor ensaio batzutan, bere ikaslekin koinziditzen genuen, eta behatu hartzen zen baitara ikusten ensaio horiek. Eta behin, lehenengo aliz koinziditu genunen, ensaia bukatutakon komentatu ziten, zerbait ikusten zolan igan, eta zerbait nahi banun propioan izoit, beha prestio lanin laguntzeko gogoa zeukela. Momentu hortan egia da, eneukela ezer argi, eneukin zein nahi nun, eta esan nion, momentuz ez, eta denbora bat behar nula. Eta gero urte betea, uda hortan idatzi nion, agerrandikan bere asmok aurrera jarraitzen zuten, eta baiet esan ziten, eta hortxe hasi izan pixka dena. Irakasle honak bezala, hortzeon beste klasetan biratzen, aber zeinek zeukan olako zerbait doai ez bereziren bat edo, ez? Uri olakoa da, edo zein lekutan sartzen da ikustea, eta gustatzen bazaio esanengo dizu. Gero, galdera bat, pixkat azken urtetik ona egin beharrezkoa dana, eta Janire konfinamenduan nola pasa zuen? Lehenengo harrapatu ziten Bartzelonan, ikasketan gatikan neon mugikortasun programa batekin, bila batean itun. Gero etxabueltatu behar izan nun, eta justo konfinamendue iritsi izanen, aste hortan jaso genitun ja lehenengo 2 abestik ja masterizauta bukatuta, eta repente sartu ziguten, eta ni joder. Eta ez genekin zein, 2 abesti horiek atera, itxoin, baina esan gogoan euken, eta konfinamendu ninun gauza horren daiko bat, izan zen, 2 abesti horiek kaleratzea, proiektu honi hasiera ematea, eta nahiko arraro egia esan, enun imaginatzen, nire lehenengo 2 abestik olako panorama baten atzeako ziela, eta pixkat, bereziki konfinamendu ondo torri zitzaiten abestik idazteko, eta gero, azkenen diskoa iritsi izan. Baina, egia da, abestik idazteko ondo, baina gero kontzertuk eta hola azteko desastrea. Zu Bartzelonan bizi izan zinen urte bat? Ez, 2 hilabetez. Bakarrik. Vale, orduan, hor ezagun gutxi, egiteko gutxi. Gutxi, desastre. Inspirazio iturri bezala denbora asko zeneukan. Inspiratzeko da bestiak sortzeko, eta
Eta aurrera, eta diskaren grabaketa noiz iritsi zen, bakit bi abesti horiek grabatzeaz gain, gero grabaketa ez dakit izan zen Bai, post-Covid. Grabaketa COVID garaian izan zen. Bueno, baina beranduago, deskonfinatuta gauden ja, 2020ko abendun, gabonetan grabatu nun, eta gero aurten maiatzen atera da diska. Oriol Flores hau bai bateriak sartzen eta egon da? Bai, grabatu genuen Bartzelonan, Uriolek proiektua martxan jarri genuen eta bi abesti hauek grabaten hasi behar ginenen musika beak grabatu zonan bere lagun baten estudion, Claudi Arimanen estudion, eta gero bainik ahotsak hemen zestoan grabatu nitura, bi abesti izan da, ahotsak grabatzeko hau zaino jutea, etzon merezi. Gero baia disko oso grabatu behar genuen hasieratik, Bartzelona joan ginen, Claudina berriro, eta grabatu genuen, eta bai, Uriolek baterik grabatu zituen, eta Guillem Callejonek gitarrak eta basuak grabatu zituen. Uriol hau, ez dakit Euskadi eta Bartzelona bitartean bizi den, zatik hemen proiektu askotan lan hartu du, Idoia Surmendi, Lauroba, Izaro. Bai, berez beha Kataluniarra da, baina oso gaztetatik ja etorri zen hona ikastea musikenea. Eta denbora asko, guain, de hecho, aurreko urten Bartzelonara bueltatu zen berriz, bere herrira. Baina, ez dakit, 10 urte eman izan ditu hemen Donostin, eta orain Bartzelonan dau, baina bai, beak askotan esaten du, beha kasi euskalduna sentitzen dela. Eta bai, hemen denbora asko indakoa da, eta bain berriro Bartzelona bueltatu da, baina bai. Bueno, paso emango diogu hurrengo abestiari, Berrizu. Berrizu. Isuri gabeko malkoetan gorbetako milaka istorio, milaka egi, zenbat bider galdu naizen, zure eskutxetan aurkitu arte, eta badu bere magia, inork maite zuena, maitatzeak. Frustrazioen geltoki hau, itxaropenez aireratu duena, eta badu bere magia, inor maite zuena, maitatzeak. Ze ezberdinak diren orduak, zurekin edo zugabe. Ikusi
ezin denean, ikutu ezin denean, elkar zaintzen jarraitzea da, maitatzea. Ikusi ezin denean, ikutu ezin denean, elkar zaintzen jarraitzea da, maitatzea. Ikusi ezin denean, ikutu ezin denean, elkar zaintzen jarraitzea da, maitatzea. Ikusi ezin denean, ikutu ezin denean, elkar maitatzea. Eskerrik asko. Janire, zer berriz zu hori parentesi artean sartuta dago, zerraitik nordi dator titulu hori? Ez, beste gabe gustatzen zitzaiten, nola gelditzen zen. Badakit, dudan egon zina zu edo zuek jarri, Bai. zerren inguruan abesten du abestiak? Maitasun abesti da. Naiz eta jendek usten duen, maitasun erromantikoa ez egiten dola, ez da justu kontrakoa da. Beste gabe, jende askongan pentsatzen iatzen una abesti hau, zure ondon dauden pertsona horiek, ez? Eta askotan igual berrizu da, pixkat oso laburbilduta berrizu dut horrez da nahi bizitza salbatzea, ez? Eta egia da, pertsona batengan baino gehiago pentsatu nula, eta horregatik zalantza haizu edo zuek jarri, baina gero konturatu nintzen, pertsona bakoitzakiko maitasuna bazala oso diferentea eta oso singularra. Eta horregatik azkenen zu erabaki nun. Maitale asko dituzu. Diska crowdfunding bidez atera dezu, eta eskerretan ikusten dira izen pila bat. Jende askok apoiatu zaitu proiektu hontan. Bai, eta gero zen arraroa, eta beldur askokin ninun zerbait izan zen, ze hasi berritan, nire etxen ezagutzen haute baina hortikan kanpo, nahiko jende gutxik. Eta egia da, crowdfundingen nigu izaten dut, izenen 180 ezagutzen dut eta badakitzein dien. Eta askotan igual pentsatzen dezu, bai, baina hori indo bere betiko lagunek lagundu diotelako, nahi hori importa zait. Eta esan, uste baino asko zoeto juntzan, azkarrago lortu genuen. Eta ez dakit, panorama oso komplikatu esan, ze pandemia baten bai, askotan jendea igual baita, egoro hartan, hilabete bukara iristeko hori arazok, eta batzuk albentzatuko zuten, eta tipa hau mendiru eskatzen, pasakazu un disko. Eta, egia da prioridadeke bai ez, da komplikatu edala, baina, egia esan, momentu hortan eneuken besteik, modu hori izan bakarra diskoa grabatu alizateko, eta, oso ondo juntzan, eta oso eskertu eta egia esan jasotako babasakin. Esan izun, baina niri harriten hauena benetan izan da, proiektu berria izanik, Goierrialdeko neska bat, eta horrela batean bera ezagutu dugun artista berri bat, eta eskerren artean daude izen ezagunak, musikaren Izaro, Lauroba, Gorka Urbizu, ez dakit zure laguna diren, edo lagunen lagunak, edo nola lortzen den horrelako zerbait, baina kalatu egin dezu beraien gan. Bai, ez dakit, da berra, Lauroba bai, ni Lauroban oso fana naizelako, eta horretik, por pesada. Eta Izaro bai Uriolen bitartez izan daiteke, eta Gorka Urbizu, ez dakitze bat, eta esan, nik normalen mezenaz bat gehitzen zanen, notifikazioa jasotzen nuen Gmaien, eta ikusi nuen berri txarrak, eta hostia, baina, ze pasatzen nahi da, hemen. Eta hori sorpresa zartu nuen, igual Lauroba gehiago espero nezaken, Izaro baitare Uriolen bitartez, baina Gorka Urbizu adibidez, ez dakit nondikan, hori bai ez dakitela. Kontzertutan ikusi noiz bait, eta bera badakit asko salseatzen dula estenan, euskal estenan, eta kaso iritsi zitzaian, eta bera, zorionak. Diska egi bihurtu dutelako, eta hemen zaitugulako. Hurrengo bestia. Bide gurutzen esango dut, naiz eta zu ezagutu zintuanean galdetu nizun, hau zer da, bide gehiago, bide plus? Bai, ez dut oso ondo inaukerak eta igual, berez, zer jendazko galdetu dit, en plan de, bide gehiago ze kristo da, noi? Bai, esplikatu behar dugu, idatzita dagoela, bide eta gero plus ikurra. Orduan, bide gurutzean batzuk pixka motza geha eta... Venga, segi, aurrera.
Galtzearen beldur amesteari utzi diogu, dioen horri txuria. Bide gurutze zaienak ere badu irten bidea. Beldurraren aurka armarik onena bihotza. Zuen kolpe bakoitza da nere aurrera egiteko indarra. Ekaitzik indartsuena norbera baita. Beldurraren aurka armarik onena bihotza. Beldurraren aurka armarik onena bihotza. Bide gurutzerik zailenak ere badu irten bidea. Ze esaldia, gustatzen zait. Nire horita. Bide gurutzean ere bai bada ETV-ko saio berri bat, eta okurritzen zait, galdetzea, hasiberriak, bueno, musikari bat ez da hasiberria diska ateratzen duenerako, badakigu, baina diska atera berri duzunez eta bueno, mundu hontan hasten zaudenez, galdetu nahi nizuke, hasiberriek kakotxartean, errestasunik duten halako medioetan eta agertzeko, edo... Ez dakit, nik uste, igual, hasiberritan bai da igual zailagoa, baina gero ere behin denbora bat damakizunen, ez da bat erresa. Eta ze askotan zure esku daude super gauza gutxi. Eta zure kontrolpen gauza oso gutxi daude eta faktore pila batek eragiten dute, baina zuk horietako oso gutxi kontrolatu dituzu. Eta askotan ezakit, irratitan edola, askotan da momentu hortan zen kajatzen don, eta igual derrepente disko batekin superrondo juten zaizu, ezakit zen malekuten ateratzen zea, eta horrengo diskoekin batez, porque momentu hortan ezakitzeatik no les enkaja. Orduan, ezakit, ze askotan horrebaitan mugatzen zaitu sortzaile bezala, ez? Zertarako sortzen dut, nunbaiten enkajatzeko momentu jakin baten, ez alin bauen enkajatzen ez naiz ona, disko hau ez da ona. Orduan da oso tema, ezakit, ertz asko ditun gai bat, eta nik uste dut, nire kasuntan, nire esan ezin kontun hartuta, nahiko ondo juntzaitela, ez dakit. Aukera aukietela
komunikabide desentetan ateatzeko, irratitan abestik entzun ahal izan die, elkarrezketa desentean izan diate, eta esango nuke sorte duna naizela, ze askotan ez da irratitan ez daudolako txarra zehala baizik, eta igual ez da zuen kajatu momentu hortan auskalo zeba. Eta esan nahiko komplikatu da. Kaso orain modan dagoelako formatu bat akustikoan eta... Ezakit. Osea, egia da, gaudela... Ezakit, nik iten ez dela ez errola igual nahiko, ezakit, super diferentea edo super berrie. Ezakit, igual, jarri ezakit adibidez era Chill Mafia, pues, kiston petardazo izan dela ez. Ezakit modan daun, eta ezakit, nahi modak berezikit ezki gustatzen. Eta ez dut nahi zerbait modan neongo dana, edo ezakit. Hemendik handi urte egin horreken hau entzungo, ezakit. Bueno, baina ni uste dut ondo transmititzen dezula, zure letrak eta zure abestiek badukate... Bueno, gusaretan malenkonia zitzein genuen eta ezakit ondo enkajatzen duen, zuk nola ikusten dezun, gure perspektibatik, nola jasatzen genuen, horrela jarri genuen sareetan, malenkonia eta barru indarraren arteko erlazio bat dagoela. Eta abesti batzuetan malenkonia melodiak eta somatzen dielako, baina beste batzuetan indartzen da barru hortatik aurrera egitearena, eta ezakit horrekin adosa den. Gu horrela jaso dugu. Bai, barru indarrarekin bereziki, eta ezakitan malenkonia edo dan bakardadea gehiago. Bakardadea aukeratu bat, eta ez inposatu bat. Baina bai, ni asko gustatzen zait. Eta igual gero, bigarren diska batekin igual aldatzen da, ez? Baina justo disko honek kontatzen dola oso historio pertsonal bat, bai oso ondo islatzen dela nik uste, eta hori izan asmotako bat, barru indar hori ez, edo aurrera jarraitzeko grin hori. Historioak behak hori kontatzen dolako, eta hori bizi izan nolako, eta nik uste, zuk hori jaso balin badezu da bida, oso pozik. Zu pertsona bakarti konsideratzen zera, bakarti ondo esan dezu, aukeratua. Noizean behin, nahiago de bakarrik egon eta bakarrik pentsatu, eta... Bai, asko, gaina, gustatzen zait bereziki. Eta zer egite duzu, mendira joan, basora, o... Normalen musika, idatzi asko. Eta gero hori, ustet, eragin zuzena daukela nun bizi naizen eta nungoa naizen. Hori igual gero gateako da. Bai. Tema iritsiko beha besti jakin bai, bat. Baina ez da, guztiz diferentia da altzagaraten bizi edo artizin bizi ez. Nik egian ere egunerokoa lagunak ikastola eta hori dena horrizin inizan dela musika eskola ere bai. Baina bizi altzagaraten eta oso diferentia da. Eta nik uste horrek oso garbi islatzen dela nungoa zean edo, inkluso diskontan oso ondo islatzen dela, edo nire izateko modu hortan oso garbi ikusten dela. Ordizi esan dezu, eta, bakit Bolondrez zabiltzala ordizi rock bezalako jaialdi baten, itzegi guzu pixkat, ni esagutet, oain dela urte asko egoten nintelako anestesiaren kontzertuetan, eta, baina, generazio berriak datoz, eta pozgarria da. Jaspanari pasa ezitzaiona, ordizi roke gutxinez badaukala, eta, itzegi guzu pixkat, nolatan sartu zinen hor? Bai, ni ordizi rock, jarraitzen nuen, kontzertukoetan dolatzen zituztelako, nintzen gai gerturatzen nire inguru urbila ez dalako bate kontzertu zalea. Batetan derrigortzen dira, baina, nahi manera. Eta, lehenengo bertxea egon nunen, uste, gaina Facebooka egon nula, ze nik arai hartan bentatzen nuen Facebook, ez do jende gehiagik erabiltzen hau, hori mazpera nahiagokoet. Eta, utkok idatzi ziten, ordizirrokeko utkok idatzi ziten, enteatu ziela, bertxiok iten itula, edagitzer. Eta noizbait kontzertu bat eman nahi banu, idazteko, kantoratuko zutela. Eta hasiera hortan, kiston laguntu askain ziaten, eta de hecho, idatzi ziten etikan hori astero urkokin egoten nintzen. Eta ez dakit, hasieran igual lotzen dula asko musikakin bakarrik, baina gero orain, bizkat, urte esente da, nijoala hien ondotik, eta oain gaina barrutik ane bai. Ez dala soilik musika baizik eta kulturera gehiak izan potentia dela ordizin bereziki, baina ordizitik kanporo bai goierrin gauza asko antolatzen dituzte, eroain ez ekirroka montatu dute, Añorgan kontzertuk ematen ibilizien,
katxar horrekin, eta ez dakit da super importantea eta bereziki gizon borondotea da egiteko. Atzo detxoen ginen montatu genitun zetaken 2 pase ordizin, eta guk ez dugu zer jasotzen hortikan, iten dugu benetan nahi degulako. Eta iritu zai super garrantzitsu, eta gaina generazio berrenan ni bai dauke pixkat pena hoizea, idez, nera dineko 2 gaude, gala gaztenak gaudenak, eta gara aurrengo pertsona izangoa 30 urtekoa, orduan hor badago ez dakit gabezi bat, eta ez dakit ez da lortu inguruko jendea horra gerturatzea, ez dakit ze falta zaigun, zeatik handa, baina oso gazte jende gutxi gerturatzen da, emakumeek ere oso gutxi geha, eta ez dakit. Esango dizut, gabezi hori notatzen dudala ere bai hemen inguruko lantaldeetan eta barre. Ez da bakarrik Ortiziko gauza. Baina nekirrok esan duzu, eta da proiektu bat oso polita dana, eta jendeak esango du, beste jaialdi bat edo, baina bauka berezitasuna esplikatuko diguzu zer den ekirrok. Nik oso nazakit esplikatzen. Baina da Ortizirrok eta Krea estudiok elkarlanen sortutako bizikleta moduko bat, eta hori ez dakit non esplikatzen, baina hori erabiltzen dute azkenen kontzertu bat montatzeko, enbez deuki kiston zeapila, horko argindarrakin, kontzertu bateako argindarra lortzen dute. Egia da, guain hasiera baten sortu zela gehiago, kontzertu akustiko edo gauza gehiegi ez dauzken kontzertu bateako, baina adidez, lantzen nahi dira nola pixkat, talde oso batzuk adidez eraman alizateko, eta azkenen nola bizikleta bat eta moitu daiteken, kontzertu oso diferentekin daitezke adidez, hain gaino ekarri zuten, kontzertu diferentekin ziren, eta gaina energia berrizagarri erabiliz. Pixkat jentea jakin dezan, erabiltzen dituzte horrelako eguzki panelak, eta eguzkiarekin lortutako energia bakarrik erabiltzen da kontzertua elektrizitatzeko eta oso polita izan zen Añorgan egon nintzenean bazaukatelako bizikleta bat daukate DJ postu bat edo montatzeko, baina gero ere bai eraman zituzten kontzertu elektrikoan edo akustiko elektrikoan, baina dena energia berriztagarriarekin. Oso proiektu polita eta espero dugun herri gehiagotan ikustea ekirrok hori, ikusten dugu jarraitzen dabiltzala. Ikusi dugu orain dela gutxire bai kontzertu baten mantzen nuela, ekirroken baten ez? Ordizin izan zen gaina. Ordizin, herrian. Gaina betxo berez, zien natxalden 2 kontzertu leku baten Ordiziko neska bate jotzezon, eta beste baten nik. Baina neska konfinatu behar izan zen, eta hartun bitan nik jo nun. Eta pixkatarra izan zantze, egun beren 2 aldiz Ordizin, baina urrengoa besteakin basako gera. Denbora. Minutu bat goizero ispilura begiratzeko, zu altzara aurrean ikusten duzuna, bizitzaren orbainez jositako aurpegian, irribarrerik margotzen ez denean, denbora isilutakoen oihartzuna, besterik ez da. Igarotako denbora nekez itzuliko denez, nostalgiaren aritik tiraka bizigara, denbora isilutakoen oihartzuna, besterik ez da. Esaidazu nola bizi, esan ez nizun guztiaren pixua
orduarekin erlojuen orratzetan harrapatuta minutuen esklabu bihurtu ote gara. Denborak zertaz hitz egiten du abesti honek? Pixka bat da, nola orokorren uste dut auketela sentsazioa bizi gala beti iraganeko denboran pixu horrekin edo iragan askotan zamo bat bihurtzen da. Baina aldi beren ez dugu nahi utzi juten. Ez dakit, kontraesan hori nahiko deigarria iruditu zitzaiten, ze ni hori pasatzen zait, nahi askotan iragana behiazen detenen, iragana behiatzait bate gustatzen ez, baina ez dakitze ba ez dezu utzi nahi juten. Bira, galdetu behar nizula, iraganera begira bizi zinen, horrelako sentsazio bat iristen zitzaidelako, baina bai, generalean abesten dezula abestia, osea, uste dezu jendearen gehiengoak behiratzen dula atzera? Bai, esango nuke baiet. Todo tiempo pasado fue mejor. Ez que askotan, eta igual nostalgiakin lotuta ez, edo iraganeko momentu sortzen duten nostalgia askotan, elkarrizketa askotan galdutu date honi buruz, batetikan esan nintzen diate nola dan posible 21 urteko norbaitek nostalgiaz hitz egitea eta bizkat amorru ematen ditorrek, ze 21 urte ditut, baina nik ere bizi izan dut ez. Beste batzuk gehiago, baina bueno. Baina hori, igual nostalgia lotzen dugula beti, ez dakit, igual nostalgia degun horrekiko momentu hori kristona izango balitz bezala, baina beste gabe askotan nostalgia badala, badakizulako ez dala itzuliko, baina ez igual kriston momentu izan txalako, eta ez dakit. Batzuetan oroipen bezala gelditzea oso ondo dago. Bai, guztiz. Nei bereziki, ez dakit, dizdira sortu dian, edo dizdiratxu ikusi duan esaldi bat, izan da igarotako denbora nekez itzuliko denez, nostalgiaren aritik tiraka bizi gara. Eta asko, ez dakit, gustatu zait, igual ez naiz identifikatzen esaldi horrekin, baina ezagutzen dut jendea agian identifikatu daitekena horrekin. Eta ikusten dut, 40 urtekin bizi nahi dute 30 edo 20 piko urtekin bizi ziren bezala, eta 21 urtekin ez dakit zure iragana zakit, 18, zakit. Baina bai, igual biziala dauzkagu, ez dakit, oroipen kolekzio bat bezala, eta ez du denboran kronologian kokatu, oroipen, hori, bai. Baita. Gustatu zait hori. Nondik hori esango dut. Esan dut ez dakit entzun den, beraz, oroipenak izan daitezkela bezperako oroipenak, eta batzuetan atzean gelditzea ere oso ondo dela, eta polita. Zerk inspiratzen du Janire? Ez dakit, nik uste dela momentun arabera. Kasu honetan disko hau ez dakiten beste izan zen inspirazioagatik edo beharragatik, behar nulako kontatu hau eta etapa hori itxi. Eta nahi kasu honetan inspiratu ziten nire iraganak, ez? Eta bizitzako etapa horrek. Oain gaurtik aurrera ez dakit zer inspiratzen. Nik uste ez dela oso fantasiosa eta ez dela jotzen oso urrutia, igual inbarko nuke ez dakit. Baina oso gertura jotzen dut beti, eta saiatzen naiz inguratzen naun hortan fijatzen. Ni normalen abesti batek, abestik igual asko idazten dituzu, gero denak ez die aurkezten, ez? Baina nire asko gustatzen zait abesti bat eta gero negarriten badet, badakita abesti hori aterako detela. Eta disko jaso nunen jabukatuta, nik goatzen naiz goizat oso pasan dut lan negarrez, honegatik bakarrik jan merezido disko honek, ez? Gero mendikan aurrera, ondo jongo da, o desastre jongo da. Baina, da oso topikoa, ez olako gauzetan eroitzea.
baina egia da gertatzen dela, eta musikak badauke berezitasun hori batzuntzako, beste batzutzako, ikusiko dute zerbait oso, egunerokotasuneko zerbait, baina ez diote garrantzirik edo haintzako ez da hain berezi izango. Baina, bai, ezakit. Nik uste, sentimendu horiek pizten balin badizkizu gauzak ondo daudela, ondo egina daudela, haren erakusle. Zorionak, eta aurrera. Hurrengo abestiakin jarraituko dugu, eta gainera hau bertsio bat da, bertsio berezi bat. Bai. Kontatuko diguzu pixka bat? Edo afuego? Bai, gainazen duzula zerk inspiratzen naun, nioa pentsatzen detela, ez dakit igual askotan referenteak edo idolok eukitzean, ez dakitzen bututera gona dan, eta zen bututera txarra dan. Ne idolo hitza ez zaiten beste gustatzen, nahiago eta referente zitzein, eta niretzako bai daude bi talde oso garrantzitsu izan zienak, nik uste popoinarri hori haiengatik hartu nula, nahiz eta gero jemezkoko esan diten, ez dauk ez du haien antza, edo zure musikak ez dauke haien antza, edo. Baina bai daudela bi talde diela Lain eta Lauroba, niretzako oso garrantzitsuk izan diela, eta ez dakit aldi beren, ez dakit pixkat gafean naizen, ze justo nire bi talde favoritok ziren, eta bat arazten atzitik utzin zuten. Orduan, ezakit, igual ja nazkatu ziren netaz. Baina hori, ezakit, niretzako oso inspiragarri izan da, eta bereziki bai dauket oso lotura berezi Lain taldekin, ze esan duten bezala, nabrezako etapa oso komplikatu hortan, nigoatzen nahi zaien, azkeneko disko atea zutenen, aurrerapen bezala irudiak abesti atea zuten bideoklipak inta dena. Eta abesti egintzen nuen, eta bideoklipa ikusi nuen, eta jo esaten nuen, bideoklipa justo Maitena Salinasek interpretatzen du, eta esken ni sentitzen nintzen hortze hona. Eta behar izan nuen 5 minutu esateko hostia ze pasatzen nahi da hemen, ez? Eta egia dala baita oso topikoa, ez? Abesti batekin identifikatzen ganen, dala la hostia, ez dakitzer. Baina egia nahi gertatu zitzaitela, eta nik beti esaten dut niretzako esan ezin momentu hortan ereiten hasi izan zerbait izan zala. Eta horregatik Lain eta Lauroban bi abesti hartu ditut eta elkartu ditut mashup moduko bat, eta omenaldi moduko bat nahien, espero eta ondo ateatzea. Behin oraina dela etorkizunaren lehen aldia esan zenidan baina indazaia dena apurtzea musu batekin agurtzea amaiera batekin hasiera bat dator baina ez zaude hor ondoan erekin gure argazki guztiak putzuaten bustiak bidean zehar atzean utzi behar dena amaitu da musu batekin ez dut ikusi nahi nere irudia zurearen alboan ez dut ikusi nahi nere irudia solasak borrokara garama musuak hozkala bihurtu dira nora guazenik gabe nora guazenik gabe ez dut ikusi nahi nere irudia
alboan ez dut ikusi nahi nere irudia. Eta hemen esplikatu beharko iazu, Laurobaren musu batekin, lainen iruditara, musu batekin hasi eta ez dut ikusi nahi nire irudia zure alboan. Ostras, kriston bidaia da, esaldi batetatik bestera, nola batu zenituen edo ezakitzan zure referente zialako edo benetan esanai bat ikusten zenuelako hortan? Ez, gehiago da, pixkat, gehien markatu nauten haien bi abestik juntatu ditut. Eta nik uste Lauroan musu batekin hori bai dela abesti horrekin ezagutu nitun. Eta nire hitzek izton temazoa dela. Eta irudiak, hori leheno komentatu duten horrengatik oso identifikatuta sentitu nintzen, eta asko lagundu duten abesti bat izan da, eta bueno, nerekin eraman dut bide guzti honetan abesti hori, eta eramango dut, seguramente. Lauroba, zeintzu dira beste influentzia batzuk izango zenitun? Esango nuke horiengatik hartu nula bintzat pop oinarri hori edo, egia da igual lain bukaeran azkeneko bezkoekin rockerogok intziela. Eta gero bai esango nuke bereziki Vetusta Morla niretako oso talde inspiragarri dela. La moda ez igual soinu aldetik, ze bueno, haiek oso instrumenturrak erabiltzen dituzte, eta bueno, oso diferentean egiten detenetik. Baina bai bereziki abesteko modu hori, la modako abestelarik dagoen abesteko modu hori asko gustatzen zaitela, eta uste dut referentzitzat hartu izan dutela beti. Eskerrak ez daukazula ahots hori, Bai, jode. Puskatua ahots hori. Bai. Eta gero bai egie da, pixkat oinarri horiek hartuta edo, gero bai diskoa produzitzen aginen bitarten, asko joan nula Kataluniako indie taletara, ez dakit, La Iaia adibidez edo Ferran Palau, bere bizkat unibertso atmosferiko horrekin. Eta gara bidez, The War on Drugs bai asko entzun izan nun garai hortan, The National taldea ere inspirazio garbi izan zen guretzako. Eta ez dakit, nik uste, eske musika denetik entzuten dut, eta orduan ez dagoetona inspirazio bat eta bakarra. Orduan, oinarri gisa bai ditut horiek, baina gero igual diskoakoitzan ere beran ikuste aldatzen doala, eta baita segun diskoakoitzakin zer lortu nahi dezune bai, aldatzen juten dela, baina kasu honetan, eta nola bengoz, ez dauketen gehiago. Talde horiek Uriolek influenziatuta edo zuk investigatuta iritsi zaizkizu? Katalunia aldeko horiek bai asko influentzia handia izan zuten bai bai Uriol eta bai Klaudik, zen Katalunia radie, eta bai haiek hartu zuten hor pixkat. Baina egia da, aurretikan bazekitela nik eren noa jo nahi nun, eta oso ondo jakin izan zutela pixkat nora bideoi zehazten eta laguntzen olako referentzik eman da. Bale, gaur kotxez etorri zea. Bai. Zer egon zen zuten? Igual ez. Irratia entzuten etorri naiz. Bai. Kuriosoa. Bueno, hurrengo abestiakin pasako gea. Gaurko kontzertua normalen 7 abesti egiten ditugu, baina gaurkoan 9, orduan pixkat azkarrago joango gera, eta zer abestuko diguz orain? Orain tokatzen da Altzagarate. Lasai, hitz egingo dugu hortaz. Zuen esku lastuen leuntasuna negu gogorrenak repeltzeko zuen izenez josita nire zauria zuen begia
dioten taupa bez eraikitako etxea zuen izenez josita nire zauriak zuen begietan bizitzaren oinarria nere azalean betirako hiltzatuta zuen zoriona ez dut gehiago behar ez dut gehiago behar. Iritsi da gaia, orain bai. Altzagarate, zer da Altzagarate? Altzagarate da nire etxean nire auzoa, oso leku politie. Hori Ortizitik 15 minutura dago. Eta ez dakit da pixkat nire izaera markatu duen leku eta jendea, klaro. Ez dakit, nire etxeaten dut, igual, referentzia egiten dintela Altzaгаrateri eta jendeak gehiago jotzen dola igual lekura edo, baina niretzako egi da Altzagaraten kasun behintzat, ezinezkoa zaitela lekua eta jendea banatzea. Horren Altzagarate esaten detenen lekua da, baina bereziki bertako jendea da leku hori haiek osatzen dutelako azken baten. Igual gazteleraz esango litzatekena kasa eta hogar hori, ez? Etxea, auzoa, familia, muino baten gainek aldean dagoen halako etxe, hiru etxe zian? Bai. Ze auzoa handia. Baina, hor dago, gehien importa zaizun jendea, eta... Bai, da gehiago baina arte leku ez ezagun bat, mainikane bai, inork ez ezagutzen, baina... Igual bain txapa pixka, ezakit, elkarrezketetan eta hola, ezakit, irratin eta egunkaritan eta hola, irakurtzen dutenen Altzagarateko gazteak ilusio berez egiten ditela, zekaro, baina arte dutzen nolako lekutan irakurtzen. Eta hola, naiz bate arroa, baina arrotasun puntu bat ematen ditegi esan. Altzagarateko gazteak? Bai, elkarrezketa holakotan askotan referentzia iteatikan neri Altzagarateko gazteak. Uste nun pluralean zala, eta ez dakitzen bat izan bartzen jaten. Nire izpat handele lenguzu, eta para de kontar. Tira, ez dakit, muino baten gainekaldean daudela esan dut, eta ez dakit bakardade horrek ere bai influenziatu zaituen, zure izateko eran, zure abesteko eran. Karo hori da lehen osan detena ez. Altzagarateko izateak bakarrikan ja, zure bizitza balintzatzen do eta zure izateko era balintzatzen do. Nigoatzen ez gu nerabe ginenen oindikan edo ja bizkat lagunekin atatzen hasten zinenen, zure lagunek horbiziko plazan zeuden eta zuk ezin zenun, ze justo gaina kasualitatea gure Altzagaraten bertan gure familik jatetxe bat zeuken, asteburutan lana zeon, eta etxean autobusik jesteko, eta guaskotan ez geuden gure lagunekin, eta zure etxen zaude ez. Eta askotan igual nerabea zeanen eta pixkat, korrientea jarraitzeagatik, eta igual jotzen dezulako, pixkat, epoka rebelde hortara edo, igual uko nahi diozula ez da oikoa, zure lagunek ez di herri txiki bateko, horreziko die plaza daukete denda dituzte, zuk ez daukezu ez errez, igual asko jotzen dezula, igual nigoatzen naiz, igual nerabe ginenen gure groso izatekin dela, baina zeba bizigia, ezin dut ez herrin, ezin dut lagunen ajun, eta igual gara hortan, hainbeste aliz uko iten zenion zerbait, eta igual epoka hortan pentsatzen dezula, behar dituzula gauza diferentek, edo gauza handik, edo jumbartzela ez dakit noa, eta urrutia, eta dena ez. Eta gara totalki aurkitzen zeanen, konturatzen zea, eske hemen zeon, ez dut inoa jumbarrik, hemen nau, ni, eta ja nire benetako Altzagaraten aurkitu nun, ez? Eta hartun, ez dakit, bada, egia da, igual jendek espero dola kiston definizio marabilloso ematea, eta niretzako da eguneroko hori, ez?
Eta ez dagoela, ezakit, Altzagaraten ez dago, ez da raroik, eta ez ez da, hori. Niretzako oso berezia, ez nahiz eta nire egunero konparte izan, ez dakit, beste batentzako bere etxe izango dana, seguramente, edo ez. Ze askotan igual, familiaz eta etxeaz hitz egiten dugu, denok ekuiko bagenu bezala, eta askotan ez dagoela. Familiari garrantzia ematen diozu, baina elkarrizketa ematen entzun zaitute bai, kuadrilla eta lagunak, eta lagun horietako batzuk diseinatu dute diska. Bai, eta egia da oso ondo lortu dugula, diferentek izan da ere, lagun horiek oso ondo lortu dutela, ni Altzagaratekoa naizela, eta ez diotela horri ukoi nahi. Eta nire izateko modu hortan bai, jaken dute hori ikusten eta hori respetatzen. Zer ikusten da diskan? Portada hontan. Ba hori da, egia da Altzagaraten, esango nuke 3 etxe daude, baten ni bizi naiz, ondoko nire lehenguso bizi da, eta ondoko nire amona bizi da. Eta nire amona bizian etxe hori, dala gutxi arte gure jatetxe izan da, familiko jatetxe izan da. Eta bai egia da, bakoitzak bere etxe izan dare, guk gordu goienak jatetxean pasa izan ditugula denok. Eta referentzi egin nahi nion jatetxe horrekin nola bait, eta justo crowdfundingako bideoa grabatzen ibili ginenean, han plano batzuk hartu genitun. Eta egia hasierako diseinuk nahiko abstraktok ziela eta enintzen hor ikusten. Eta baten bozeto bat pasaziaten, esan zeten, ebida, Jesus. Buah. Bozeto bat pasaziaten, eta ebida, atu dugu crowdfundingeko bideo ontatikan frame bat, itzalakin ezakitzer, Altzagarateko balkoia ezakitzer, eta momentuetan esan hau izango diskoko portada. Zezakit oso ondo islatzen dugu eta igual aireratze hori ez, ninun aireratu nahi zen, eta aireratzea ondun hasi dan, eta Altzagaraten hasi da, eta balkoiaren nola baita aireratzeko erakusgarri politia irutez zitzaiten, eta oso ondo asmatu zuten maili eta saioak nire guardiako diseinua duten bi lagun horiek, eta egia esan oso pozik nago asko gustatzen zaitelako nola lortu duten esaten jun naizen gauzak, baina baita ere esan ez dizkieten gauza asko irutzen zaitelako jakin dutela islatzen, ez? Ni ezagututa. Naiz eta nik ez esan lortu dutela hori plasmatzea. Eta bideoklip bat ere badukazu, familia, lagunak agertzen dira bertan, oso intimoa, ez dakit intimoa, baina bai zaudetela jolasten eta horrela. Nola sortu zen bideoklip hori eta zehazki horrela egiteko ideia? Bideoklipoi nik egia da hasieratik asmo neukela pixkat kontzertuk enitun bakarrik eman nahi del todo, baina ikuste zuen dola nabien. Eta hor ezagutu nuen Harri, esan ez nioko bateria jole izango dana, usten digutenen. Eta bea ikusentzunezko komunikazioa ikasten nahi da baitare, eta hori, hasieratik oso ondo ulertu zon, esan ezin zer zan, nire mundu oso ondo ulertu zon, eta orduan proposatu nion behar grabatzea bideoklip hau, eta oso modu naturalen, zebeak oso ondo ulertu zon, zen nahi nun ulertu, oso asko zain duzuen irudia nola indena. Egia da, nahiko epoka komplikatu izan zala, ze justo gode, konfinamendu perimetral horiekin bueltaka, beak ezin zuen margatik atera, Altzagaraten grabatu behar genuen, denboraz justu ez dakitzer. Baina oso poleti izan zen grabatzea nire etxen bereziki, lagunek ere horre eukitzea. Eta ez dakit, oso ondo izlatzen du baita mezu hori, nolabait, badijolako pixkat igual hasieran jende gehiago agertzen da, eta pixkat banijo bakarrik gelditzen, eta oso ondo izlatzen doa bestin, mezu hori edo. Intimista bestia gara, bai. Bideoklipan ikusten zaizu zuri asko oso pentsako hor, eta momentu batzutan familiakin eta beste batzutan bakarrik, eta... Hori, azkenen pixka kontatzen do, bakarrik gaudenen iten duen horren garrantzi ez, eta gero nola eramaten zaitun horrek askotan, bakarrik egiten denzun hori zure ingurukokin partekatzea zen, asko kostatzen zitzaiten zerbait izan, baina azkenen lortu nuen ez, musikan bidez hori transmititzea, ze ni nire, inkluso nire familik nire gertukokin, beti kosta izan zait nire gauzez hitz egitea, eta pixkat hori islatzen du hori. Bakarrik zaudenen indako lan horrek nola eramaten zaitun gero hori zure inguru hurbila eta ezain hurbila ere hori plasmatzea. Abestiaren, bideokliparen abestia inork entzuten da, eta jarraian abestuko duzuna. Hori, aurrera.
Oratze orok eskutatzen dituen iraganeko arantzak agerian daude hainbeste erabili eta botaz nola bihurtu garen zuentzat jolas. Hitzak paper solte baten idatzita ere lerro hauetan ez du topatzen arnasik ez. Berandu denean damuak baliote duen galdetu zenidan ta nik erantzun duguna ez estimatzeak galtzean dakarutxunea. Hitzak paper solte baten idatzita ere lerro hauetan ez du topatzen arnasik ez. Ta orain ezin gelditu oldea zertan gelditu diren utxuneak. Ta orain ezin gelditu oldea zertan gelditu diren utxuneak. Kantatuko dugu inorken zuten ez gaituenean. Kantatuko dugu inorken zuten ez gaituenean. Gaituenean. Bueno, abisatu zaituztegu, iritsi gera iaia bukatzen gaude eta zozketaren unea iritsi da. A ber, esplikatuko dugu. Paper batzuk eman dizkizuegu hasieran, zenbaki batzuekin, atera mesedez euki eskura, eta orain Janirek pare bat paperateako ditu gure putxerotik, eta sarituek galdera bat egin beharko diote. Janireri. Orduan, pare bat disko dauzkagu, atea pare bat zenbaki, pixka pegajoso daude. Postitak dira, eta... Amabi, eta... eta hogeita bi. Eta? Hogeita bi. Amabi eta hogeita bi. Bata... Amabia. Amabia eta hogeita bia zein? Ez dago hogeita bia. Bai, hartuko ni. Nire izena esateko? Bueno, jerai naiz, ezagutzen gara. Jerinetan, Erresain, Ezakize galdetu. Bueno, ni gitarra jotzen ere, eta ikusita zure pedalera, adibidez, okurtzen zait, pixka bat itzen dezulako alde filosofikoari buruz. Alde teknikotik ere laguntza eduki dezu zure soinua ateratzen, edo pedalak erabakitzen, edo pixka bat nahi zeren hori egiteko laguntza izan dezu, edo zure investigazio orduak edo izan dira? Bai, pedalera honen kasun, nahiko simplea da, Egia da, nik enokela, ni puta idea, ez neuken, sinceramente. Eta baina asko gustatzen zitaiten nola korus eta delai eta arroio hau, eta hori, Wallapop pendera nintu nola maksimo ordein duten 15 euro, ez pentsa. Eta izan da bizkatetxen probatzea, eta egia da oso ondo enkajatzen zitela nire abesteko moduakin, eta izan da
gehien bat intuizioi jarraitzen, osea, nik teknikoki ez dauket ideia handik, osea, behar gehiago dauki. Orduan igual zuk erakutsi beharko jaztu, urrengo bateako nola inondo. Eta izan da asko intuizioi jarraituta, eta bizkatu iba saltxeatzen bai YouTubeen eta interneten, baina serioski, oso serioski ez da izan. Bueno, nik gauzak oso serioski sekula ez ditut iten. Zu amabi zinen. 22? Ba, beste bat atea. Eta aurrera. Ba, igual, jure india. 21. Ba, beste bat atea. Zagit, txusta, zenbat izartu dituzu. A ver. Oita lau. Zuetak, 24. Zuetako nor da, izena? Aiora. Eta berantzako galdera? Artista bezala, sortzezuna eta gero jendea aurkezte jezunen, zer da gero zuk aurkezuta gero zure buruengan ikustezuna? Hau da, zuk seguro bideok ikutu izula, zure burua entzun dezula, diska entzun dezula, zer da momentu hortan bai sortu dezu, sortzen aizeanen sentitzen zoaz, eta gero emaitza ikustezunen, ze sentitzezu gero? Ikusi behar da, gure publikoak, gure galderak baina hobeto egiten dituzte, eta... Ezakit, pixkat, emaitzan ingurun eta hola, bai saiatu nintzen disko atera baino lehen lan psikologikoa egiten. Ze askotan kostatzen zait jakitea, erabakitzea, zer baloratu behar deten, edo zer konturatu behar deten baloratzeko. Egiten deten hori baloratu behar deten ondo daun, nola sentiarazten diten nahi. Orduan, esketak itxerantun. Entzuten dutenen nera bestik, diskoa badibidez, entzuten nunen. Lehenek komentatuet, ez dakit komentatueten leheno. Lehenengo aldiz entzuten nunen diskoa bukatuta osorik, negarrazko indulago izortan. Eta ez dakit, zankiston satisfakzio sentsazioa bezala. Eta pixkat gogorarazten dizu iragan hori ez, berez alde bate utzi nahi dizun iragan hori, baina ezin dezu utzi, zegoen abesti hauek hortaz hitz egiten dute. Eta satisfakzioa eta aldi bere maita zan pixkatun jodete, en plan de, utzi ez diaten guzti horiei ez, edo aurren izan dintuten eta ezak, ni zaten utzi ez nauten horientzako pixkat jodete sentsazio bat bazan. Ez dauketola inungo mendeku gogoik, baina ezakit, askotan irizen da puntu bat, nun bestek tratatzen gaituzten modungatikan, bihurtzen gara totalmente pertsona ez ezagun bat, eta inkluso iristen gara sinistea pertsona hori gehala ez, jendek sortutako pertsona hori gehala eta inkluso merezi degula tratatzen gaituzten modu hori ez. Hola gehalako bai mereziet nahi honek hola tratatzea. Eta orduan, alde batetik izan zen sentsazio bat, satisfakzio bat, bidea ez da erresa izan, eta aldi beren, sentitu nun momentu honetan, bai nahi ziten zerbait merezidona eta nahi detena. Ez dut esaten ordu arte egin dituten gauza guztik ez dutela merezi izan, baina nik uste lehenengo aldiz nik nahi deten zerbait eta nik nahi deten modua libreki momentu hortan inula. Orduan, askatasun sentsazio ere sentitu nun, ez? Piskat de todo, ez dakit, jodete, ze ondo bindetela eta ez dakit, momentu hortan aske sentitu nintzen, indako horrekin edo bide horrekin. Eta hor dago barru indarra. Horta barrutik ateratzen dezun. Bai. Ez dakit, esaten detena beti, hitz ez esplikatzea, nahi zuen desastre eta horregatik hasi nintzen musika egiten baita ere, ez? Baina, bai, ez dakit, nik momentu totalmente pentsatzen nuen, ez dela 2 urteko Janireri esango banio, hemendikan 2 urtea disko hau ingo dezu eta beste hauak entzungo dituzu, Janire horrek esango luke hori ez da Janire, hori zein da, ez da Janire. Baina gauza da Janire hori momentu hortan, eta Janire zan beste batzuk sortu duten Janire.
Eta horren pixkat izan zen momentu, bukaerako momentu hori, de oain bai naiz ni, oain bai nabiliten benetan nahi detena, eta oain bai naiz aske. Guztiz aske ez dakit noiz behit izango gehan, baino. Zer da gehiago, diska hau ateratzen nuenean, zuk zure barrutik entzun ordez kanpotik diskan entzuten dezunean onartzen zera zu gehiago edo zan gehiago bestek ikusi dezaten onartzen naizen bezala hau daukezue? Ez, besteek esatengo dutena momentu honetan ez egin importa. Hola. Bai, osea, da hori da bida, dala 2 urte ni hasiko banin zerbait iten eta diskoa atatako banu dela 2 urte, disko horrekin diskutatzen baino ongo nintzen, aber honek esaten don, aber bestek esaten don. Ohitura handien neuken besten menpe bizitzeko, eta bestek esango zutenan menpe aritzeko en general. Eta guain ja, eta pixkat diskok aireratze hori edo ez dakit, nik uste aireratze hori ere, ez dakit, da berriz bizitzen hastea bezala beste bizi bat niretzako. Eta merezi nun gaina, uste dut. Zorionak. Esker. Amaitzen goaz eta pixkat, Janire, esan ezin sareetan jarraitu nahi balin badegu, jakin nahi balin badegu non entzun, zure diska, non jarraitu egiten duzuna? Nahiko simple. Esan ezin Instagramen, Twitterren eta Facebooken, ez da oso zaile aurkitzeko. Gero musika entzuteko, Bandcampen entzun alda, Spotifyn, eta beste olako plataforma danetan. Eta erosi alda hemen jarritut batzuk, eta bestela ere Bandcampez erosi daiteke. Así que, hoxe. Eta, Marruma Kulturalak, Instagramen gaude, Facebooken gaude, Telegram talde irekiare bai badaukagu, guretzako bereziki, erabilgarria dena, zeren bertan jarriko dugu bakarrik urrengo ekimena zein den, eta orduan agenda bezala erabili daitekena. iVooxen entzun ditazkezue gure podcast guztiak, eta YouTubeen gure etapa Marruma Kulturalak 2.0 ondatik aurrera, YouTubeen era bideo hauek igotzen gabiltza. Edo zer behar balin badezue, marrumakulturalak@gmail.com. Janire, nik ja hemen utziko zaitut, azkeneko hitzak zuretzako, eta hemendikan aurrera azkeneko abestia. Vale, mi esker. Agurra zure konta. Azteko hori eskerrak eman Marruma Kulturaleko jende simpatiko hauei. Horako gauzak itearren, uste dut oso garrantzitsu dela, eta askotan ebai leku txikitan edo bai nire sentsazioa da, igual ez dakit ez gehalako ausartzen, askotan ez daudelako baliabidek, peinatzen dugu olako gauzak ezin diela egin, eta hemen dau, adibide garbi nola bai posible danin, eta oso ondo gainea, así que mila esker, makoki, bainat soinuan, eta barran bai, zerbitzen. Eta gero bai, bukaeran beti gogoratu nahi izaten dut Uriol Flores, abesti hau gaina lehenengo izan zen, batea genuen lehenengo abestia dau, eta beti izaten dut Uriolengatik ez balitz, nik hau seguruen egola hemen, disko hau seguro etzala posible izango, eta Katalunian dagoen, baina besarkada bat emendikan, eta bestetik amaitare ilusio berez egiten ditela abesti honek, zuen lehen esan dut lain niretzako ze garrantzitsu edan, eta aukera eukiet abesti honetan, leire laineko abeslarik abestu zolan erekin batea, momendikan ez aukera izan berekin zuzenen abesteko, así que hori noiz betetzen da, baina behai ere eskerrak oso garrantzitsu izan dela, eta eskerrak baita hemen zaudeten denai gerturatzea gatikan, esperoet guztuango zinetera, eta nahi dezuen arte. Eta, balin bakizue bestu dezakezue. Norbere aitzulo bihurtzen denean, bizitzak zentzua galtzean, zuek bide iluna argitzen
heltzeko iparri zarra. Espero gabeko begiraden lurrikara geldi ezina esan ezin diren hitzetan aurkitu gera. Esan ezin diren hoiek abesteko. Norbere gabeziak besarkatu kateak argiz puskatu. Norbere gabeziak besarkatu kateak argiz puskatu. Esan ezin diren hitzetan aurkitu gera. Mi esker. Barruan kulturalak.